Apirilaren 15ean abiatu den Euskaraldia aurrera doa. Ipar Euskal Herriari dagokionez orotara 46 herri batzorde osatu dira 11 egun hauetan ekitaldiak antolatzeko. Baina badira denda eta taberna asko urte osoan ere euskaran lehen lerrora ekartzen dutenak. Hala nora Saran sortutako Ezkesa jantzi marka. Proiektuaren bidez urte osoan euskara jaztea dute helburu. Hasieratik gure nahia ere, zen erakustea Iparraldean ere euskaraz bakarrik lanan aritzen altzela eta euskaraz egitearekin bakarrik ere moldatzen alginela eta lan munduan ere iristen alginela, zerbaitera iristen alginela edo. Gure mezuak, lemak, t-shirten gainean dena euskaraz dira. Beraz, logiko atsematen dugu ere gero dendan, dena afitxak edo olako mezuak euskaraz egitea. Niretzat biziki importantea da lehen hitzak beti euskaraz izaitea, ikus dezaten eta uler dezaten nora etorri diren oporretara, eta gu nun bizi garen, eta gure hizkuntza biziki garrantzitsua dela, eta erabiliz bizirik mantenduko dugula. Saratik Lartzabalera, badira 3 urte ateak ireki zituela Ezpeletenia ostatu kulturalak, eta urte hauetan ekitaldien bidez euskara lehen lerrora eraman dute. Kontzertu edo bertso emanaldiez gain, hilabetero euskarazko liburuen aurkezpenak proposatzen dituzte. Gure komunikazioa eta gure aktivitateak euskaraz dira. Jendea justuki dinarazteko gure ganat euskararen gandik eta erakusteko ere ez dakitener euskara beharrezkoa dela hemen zinez gauzak untsa baliatzeko eta euskaraz bizitzen ahalko dela hemen. Mauletik Baionara salto egin berri duen Oguantzuzi marka xiberotarrak euskalkeari lehentasuna ematen dio batez ere komunikazioan. Hasteko ahaldizuk erraiten gu lan osoa euskaz egiten dugula, zenta beti gututzu lanin euskaz. Eta hau dela, xiberotarrain ekartia lapurdiat guetako abeastarzun bat duz zenta oso egerra behita hizkuntz bezala. Horrelako proiektuek bultzada ematen diote euskarari normalizazioaren bidean lana egiteko dagoelako. Zenbat aldiz Donibane loitzun batean eta euskara zentzun eta saltegi batean eta inglesez erantzun. Eta gu ahituak, badakigu frantsesa, ez zergaitik inglesez erantzuten diguzue. Ez genekien euskaraz ari zinetela. Beraz hor ere, ageri da jendeak ere euskara ez duela belagian, ez dela gai identifikatzeko euskaraz ari garela. Beraz, errango nuke badela lan hainitz egiteko gure hizkuntzaren alde. Ziburu batean euskaradunak eguneko 12 bat edo izanen gira, beraz zer nahi du, gurutzatzen duzun 10 pertsonetatik batek bakarrik badakiela euskara, zutai kanpo, beraz biziki zaila da euskaraz bizi alizatea. Ona ez da debekatua, baina praktikan kasik gauza ezinezko bihurtzen da, nun ez ziren hola leku batzu, momentu batzu eskaintzen, lehen erraten nuen bezala, komunitatea bildu indartu. Lehen pausua ite hori, tamalez, maleruski ahas gutirentzat dela naturala. Baita natural bihurtzen baldin bada ere, oinajean badu izan da momentu batez autu politiko bat, janez, honik hasiko ditu denak egunon edo euskaraz. Zebestela hori etzaizu ateratzen jara, ingurunea Iparraldean hain da diglosia handikoa, biziki zaila dela lehen hitz hori euskaraz egitea, eta beraz, biztanda Euskaraldia bezalako ekimen batek hortara eramateko pausu hortan laguntzen gaituela. Urte osoan euskararen alde lan egiten duten proiektu hauek ere euskaraldian parte hartzen dute. Hain zuzen Iparraldean 315 saltoki eta ostatu baino gehiagok izena eman dute hizkuntza ohiturak aldatzeko xedea duen ariketa kolektiboan.